Nahikoa da. Utzi zuen txorakeriak eta konzentratu gaitezen honetan. Zein da zuen plana? Ez dau planik? Bai, zerbait ikasi balin badugu egungo politikan zera da. Plan korapiatxuek ez dutela funtzionaten. Dago planik? Tira, ondo, hartaburu parea. Donki preocupare, Zuma! Bai, plana zera da, horra sartu eta azaplak astea. Gure bizimodu baketzu bai ikasiko da, bie. Ostiak abala, be. Tira, ekin. Erasun! Ah!